Listo gauz, dana prest. Gune batetik beste hasiko da Mendexa Aventura Park saria. Ituri bat, hasi da! Ikuskizune hasi da! Antxe, txus jaio! Han buelta non beharko da hau? Hango banderinari buelta emon eta badator barriro bize bitxarkien baken erkiagak ikunia entzu da hau eta elmugara dator, hementxe ikusiko dugu! Elmugan, lor dabilen aurretik, momentu, txus jaio, zortena! Hortxe eta baken erkiak hautxe, pasau da elmugatik, hiru itzuli txerdi eniarko ditue! Txus jaio, buelta non beharkoan, barriro be, makilarerik, eta balator, baken erkiaga, birguni hartzen, momentuz, txus jaio, aurretik, segundo batzuk aurretik, eta baken erkiaga, atzetik, txus jaio, gurtie, barriro be, aldi hartzen hasi da, buelta bi, ekitxo, bakene, erkiaga, eta txus jaio, momentuz, txus, aurretik, eta bakene, hortxe, buelta bat eta erdi egin ditxue, beste bi geratzen dire, buelta bi hor txus jaio, eta hortxe momentuetan bakenek aurretik. Eta ametxe azkeneko itzulire sartuko dire. Bakene, erkiaga, hemen dator, zuzenunan, txus jaio, egin ditxuan buelta bize, eta badator, momentu bakene aurretik, txus jaio. Hortxe, bere, gueltzien dine azkeneko itzulizen sartute. Lasterketie eta azkeneko itzuli. Honetan, dana egotiarko gabe. Hortxe, ikuskizune toperak, bakene aurretik, txus jaio. Bakene